Abar. ¿Cuál es la aportación fundamental, por lo tanto, de este brevísimo texto? Esto no es la mano de Irulegui con sus 4 líneas, pero es importante porque por primera vez tendríamos, por lo tanto, un numeral vascónico. Se escribe abar, pero el problema es que el sistema gráfico del ibérico y del vascónico no tiene la M, y por lo tanto, detrás de la escritura B puede estar la M directamente. Abar, bazen jada duela 10 urtetik, Iberiarren, eremuan dokumentatutako zenbaki bat. Ikusten zuten antzekotasunak bazituela euskara historikoarekin, hau da, egungo euskararen aurrekariekin, erdi aroko euskara, eta falta zutena, hain justu da, ze harreman zuten bi horiek baskoierarekin. Zenbaki edo numeral, kasu hontan abar behintzat, partekatzen dutela.